San Mameseko historiaren azken kapitulua, 2012 urtean taldeak egindako balentria, zerua ukitu zuen Atletikek, baina 77an bezala etzen gai izan jokatutako bi finaletako bat ere irabazteko. Atletikek ospe handiko zelaietan zabaldu zuen duen filosofia berezia, eta lehoien jokoa eta meritua han eta hemen denean goraipatu zen. Old Trafforden ametsen antzerkian, ametsa errealitate bihurtu zen, eta San Mamesen 55 urte lehenago bizitakoa gozatzeko modua izan zen. Urteak pasata, filosofia berdinagaz egon diren aldaketa guztiekin futbolen inguruan, Atletik kompetitiboa izaten jarraitzen zuela eta jarraitzen dela. Guk ondala urte asko hartu dugu kompetitzeko erabat, handik ona, eta futbolan aldatu diren gauza guztiekin, Atletik final bietan dago eta horrek asko esan nahi du. El espectáculo en el campo, entre los dos rivales que compitieron y el público redondeó algo que merece ser visto, disfrutado. I hope they do win it because it's a testimony to the hard work they all put in and their coach right through. I think they've created a cause, and it's a wonderful thing to see such incredible energy and determination to win football matches. So I think they deserve to win it. Portugalgo Sportingen aurkako finalerdia izan zen San Mameseko historia ederra isteko modurik onena. Partido handienetako giroa hiri osora zabaldu zen. Katedrala txiki geratu zen beste behin, ezin ahaztu gaura, 2-1 kontrako emaitzari aurre egin behar zion taldeak. Susaetak gola sartu zuen, baina atsedenaldiaren aurretik 1-1 egin zuen Sportingek. Bukaresteko finalian izateko 2 gol egin behar bigarren zatian. Amaitu da neurketa! Atletikek Europako Ligako finala jokatuko du Kepa Eromenak katedralean. Eromenak katedralean, ia talde guztiak bat egin du bezarka da erraldoi batean. Bufanda zurigorriak eta banderak gora, zoragarria San Mameseko irudia. Entzun! Portugalgo Sportingen aurkako partidu hartan argi geratu zen taldearen eta jarraitzaileen arteko lotura. San Mameseko mendebeteko historia osoan bezala.